11.000 kirolari baino gehiago lehiatuko dira Tokioko Olimpiar Jokoetan. Horien guztien artean, badira beren lorpenengatik eta bileziengatik nabarmentzen diren izarrak. Alison Felix. Olimpiar domina gehien irabazi duen Ameriketako Estatu Batuetako emakumezko atleta da. 9 domina guztira, tartean 6 urre. 2018an ama izan zen. Ez zuen ordunaldi erreza izan eta kosta egin zitzaien bueltatzea. Horri lotuta bere kirol marka Nike kontratua murrizten saiatu zen. Baina 6 betean iritsi da Tokiora. Armand Duplantis. Duplantis atleta suediarra 4 urte zituela hasi zen jauziak egiten. Arenak dira aire zabaleko eta pista estaliko pertika jauziko munduko markak. 6,5 metro eta 6,18 metro urren ez urren. Urrea irabazteko favorito nagusia da. Eliei Kipchogei. 9 aldiz irabazi du munduko maratoi ospetsuenetan eta 2016an urrezko domina bat irabazi zuen Rioko Olimpiar Jokoetan. Arena da munduko markarik onena, 2:01:29 eta lasterketa gauzatzeko baldintzengatik homologatua izan ez bazen ere, Kipchogei izan zen maratoia 2 ordu baino gutxiagoan osatzea lortu zuen lehen korrikalaria. 2019an lortu zuen hori. Katie Ledecky. Londresko Olimpiar Jokoetan irabazi zuen lehen urrezko domina. 15 urte besterik ez zuen eta Ameriketako Estatu Batuetako ordezkaririk gazteena zen. Haren dizdira ez da itzali ordutik, Rion 5 domina eskuratu zituen. Horietatik 4 urrezkoak eta 2 munduko marka hautsi zituen. Simon Biles. Rioko Olimpiar Jokoetako izarra handienetako bat izan zen. 2019ko munduko txapelketaren ondoren, domina gehien lortu duen gimnasta bihurtu zen. Bere ibilbidean 25 domina eskuratu ditu guztira, horietatik 19 urrezkoak. Tokion 2 helburu nagusi ditu, Rioko emaitzako betzea eta teknikoki are ariketa ikusgarriagoak egitea.